Choripán! Tira, Same, guazen la piedesera. Ados. Ai! Euskal Herrian bedeinkatuak euskara batoa hitz egiten dutenak dira. Jesus delako hori ez da konturatzen erderaz. Hitz egiten dutenak arazoa direla. Bat dator zurekin, noski? Zera. Melokotoi aurpegi horrekin. Bai, barkatu ama. Nor gorrotu dut. Ba, ikasi beharko duzu. Hostia, ze putada. Hiztegia, liburuak, konsoladureak. Utzi pakean, joan zaitez dikutara. Hiztegi bat, Meikia. Euskaltegian badaukagu. Bai, baina begira hauek marrazkitxoak dituzte. Bale, eman marrazki du hiztegi bat eta kontsoladere bat. Nik beste bat nahi dut, ama. Txotxola! Por cierto, badakizu non de gaurko lapidazioa? Patxi Fermín Arguiñano Clemente. Clemente ez! Zubizarreta! Euskaltzaindiak erabaki du. Erruduna zarela, gazteleraz, zuzurlatxeagatik, madarinkatua. Harrikatuta, hiltzera kondenatzen zaitugu. Nire emazteak kriston bakailua prestatu zidan. Rico y con fundamento! Berriz ere esan du, entzun duzue. ¡Sí! ¡Es un cabrón! Nor itxegin du erderaz. Aizue, nik ez nuen pensatzen Rico, susurratzea Azkenean, delitua zenik. barnetegira bidaliko zaitugu. Barnetegia ondo jaten da. Rico. Berriro esaten baduzu Riko. A ber, nor izan da? Kabinzoz, nor izan da? Inor ez dezala hiztegiri bota. Nik txistua jo arte. Ulertu duzue? Naiz eta norbaitek esan Riko.